Begira, dragoi bola bikoiztu gabe eman zuen ETBk. Orain Euskal Herriko gazte guztiek japoniera dakite. Eta belaunaldi baten ikurra da japoniera zagurtzea. Jokoa da egitea sinesgarri eroa. Euskarazko beka deialdiko irabazlearen emaitza ezagutuko dugu euskarazko lehenengo rol jokoa. Atopia, aurrera! Intzelarik esan zidan... Manifestu dodoista. 1560 Lisboa. Vasco do Porto Marinelak Mauriziorako bigarren espedizioa abiatu zuen. Helburua, Moluketatik buelta egiten zuten itsasontzientzat, portu segurua eraikitzea. Sortua nintzela. O algunos mapas que tanto llegan a conseguir mucha cantidad de golpes, se permite forjar al inicio del turno y del turno forjado. Zure pertsonaiak adibidez, gartzelako barroteak doblatuta eskapatu nahi izango balu, eskatuko nizuke 3 dado botatzeko. Bota 3 dado. Lortu duzu arrakasta bat. Ez da nahikoa barroteak askatzeko, adibidez, baina pixka bat mugitu duzula dirudi. Rojoko bat azkenan da, istorioak lagun artean elkarrekin improvisatu eta elkarrekin bizitzeko dagoen hobi bat edo praktika bat. Ahozko kirol bat da, bertsolaritza bezala, bakarrik behar duzu ahotsa. Eta hor, igual pixka bat berria dena da, 2 jokalari mota daudena. Batek, jokalari batzuek, gehienek, pertsonaia bat interpretatzen dute, zuk eraikitzen duzu pertsonaia bat eta fikziozko mundu batean interpretatzen duzu pertsonaia horrek zer egiten duen eta zer esaten duen. Eta badago pertsonaia bat, jokalarienak ez diren pertsonaia guztiak interpretatzen dituena. Beste mundu guztiaren ardura daramana eta efektiboki jangoikoa dena. Ezu Luisi bat egon dela Zaldibarren eta Maia deitu duzu. Eta krisi mailan deitu dituzu, 2 kamioi hilari, influentzerra eta naturopata bat. Zergatik? Zer batu zaituzte hemen? Zergatik zarete zuen krisi gabinetea? Ni Inigo Arizkorreta naiz, lehendakaria, goierritarra, txisteak ez zaizkit gustatzen. Zertarako ezagutu nor garen, zientzialariek esan eta guk sinetsi badezakegu. Erakutsi badiezagukete, argazki bat eta esan, argazki hau da egia, eta ez zuk dakusazuna. Zibilizazio garailea garaile, izaten jarraitzeko diseinatutako egiei egin behar diegu jaramon. Bainoski, gure seme alabak txertatu, beste norbaite fabrikatutako edariak kontsumitu. Haiek bezalakoak izateko, modernoak, cool. Zure gobernuan, zaldi alimentsu arrazista bat daukazu. Kultur kontseilea. Jarraitzen du? Jarraitzen du. Mai honetan egon da. Ez dakit gonbidatu duzun. Deitu, Koronavirusaren krisi mailan egon zen kultura sailburua. Ez dakit honetara gonbidatu duzu. Gonbidatzen dugu, Vale. Pertsona guztia dira gutxi. Eta zaldiak. Eta saldiak. Izaki guztia dira gutxi. Bada sinetzi zalea den jenderik, bada nahiago duenik bere buruari galderarik ez egin. Eta badago, bagaude nahiago dugunak dena zalantzan ipini, pentsatu, gu geu izan. Zeu ere lurlaua zara, ez aitzatela engainatu.
Ni pentsatu nahi dut egongo zirela, Azokan Zentro Palentinoan egongo zirela Euskal Letretako benetako, ez dakit, benetako izenak egongo zirela marmarrean hau egin dugulako eta honi eman diotelako pentsatu nahi dut. Ja, izango litzateke polita, ez dakit. Polita litzateke, esatea. Euren liburu ezariko ziren. Ziurrezki beste gauza batzuta zarituko ziren, baina... Egurra maten zeu zerritzen. Bai, ziuro, bai, baina guri, jo, polita litzateke egurra maten balio. Gorkak esan zuen irratian, ez? Twitterra izan dela gure txiki parka. Polako piztina. Jenteak gure txiste grazia egiten badio okerragoa da, zer gehiago botako ditugu. Eta gaina bihurtu da, ez dakit, gauza absurduen postontzia. Zerbait gertatu da, atopia, zer egin duzu? Egunero ditugu 20 mezu jenteak bidaltzen dizkigun gauzekin, ez? Eta gero oso polita izan da, nik uste dut oso apostu bat izan zen gure aldetik, ez genekien handortengo zen edo ez, fakzio bakoitzari ilustratzaile diferente bat ematea, edo alderantziz, ilustratzaile bakoitzari fakzio diferente bat ematea, ez. Eta hori, nik uste dut ikustea guk buruan genituen ideiak edo arketipoak gorpustea hain estilo diferenteetan, gaina azken lan bikaina egin dute... Baita bostek, ez dutela inolako antzarik elkarren artean, horrek pilo bat aberaztu du. Kultura bizi dezagun denok eduki dezagun kulturan sortu eta egunero bizitzeko aukera. Sortu ezagun sortzaileek beraien bizi proiektuak garatzeko aukera izan dezaten eremu bat. Zen sortzaileek ezin badute beraien bizitza kulturaren inguruan eraiki, ez da kulturarik egongo. Kulturak elkartasuna behar du, etorkizun berri bat. Eta gu hori ekartzera gatoz liburu honekin. Orionen ikusiko dugu elkar. Orain ospatzera goaz, baimenarekin. Kultura eta aparatasuna denontzat. Lurlauak badauka superbotere bat funtziona deitzen dena. Eta funtzionaren bidez, funtzionatzen dute printzipioz funtzionatu beharko ez luketen gauzek. Eta portadak horrela funtzionatzen du. Ez luke funtzionatu behar, baina funtzionatzen du. Baina maketatzaileak ere ikusi zuela hor barrena, baina zuk ez dakizu egiten beste maketatzaileak. Eta berehala joan zela eta begira, funtziona.